Arratzaldeko laurak zapatuan bi ordu geratzen ziren uharkapen egin behar zuten bokseo jaialdirako, eta horra, iluntz tabernan egindako pesaketa hogei bokseolariek ez zuten inolako arazorik izan. Pesaketa horretan, naiz eta azken egunean, gehien gehienek esfortzu ederra egin behar izan zuten, une horretan arazorik ez izateko. Hogei bokseolari guztira, horietatik hiru arrasatearrak, Iker Dávila, Ander Urrutia eta Yaman Majet entzun ditzagun euren adierazpenak. Zela zatoz, gaurkora? Bueno, ba, urduri zelan ez, baina etxeko goguek, inaen. Beste demora egon ostean preparetan, baina gogue, dauz, egoteko rinera eta... A ver, se pasan de nire bastera albado, eta baina, bueno, dana orgoizan iztera, hori seguro. He hecho un buen trabajo, me he recuperado muy bien, me siento al 100%, realmente me siento mejor que nunca y estoy emocionado de volver hoy y encima aquí en mi pueblo. Estoy a tope, con muchas ganas, estoy preparado siempre y a darlo todo, a disfrutar. Para empezar otra vez a rodarme un poquito y volver al deporte, decidimos hacer una pelea de boxeo, por lo que me siento bien, me siento cómodo con el golpeo arriba, así que vamos a probar algo nuevo. Gainera pentsatzen dut, hemen Arrasaten herrixan izan da, ingurukoak eta be, gerturatuko jatzulo horrekin jar punto bat edo moten dago. Bai, indarra, bai, presiñoa bai, baina, bueno, guk aldoguna ingo eta listo. Zapatu Arratzaldean, bokseo zaleek ikuskizun ederraz gozatu alizan zuten uharkapen, zazpireun bat sarrera saldu zituzten horra uharkapeko armailak itxura ederra erakusten zuten, guztira amar borrokaldi lehen ere esan dugu, tartean hiru debagoiendar, hiru arrasatear, Iker Dávila, Ander Urrutia eta Yaman Majet. Lehenak Jesus Garces izan zuen aurkari Urrutiak Isai Aurrizekin neurtu zituen indarrak, eta Majetek berriz Erik Catalán izan zuen aurrean. Borrokaldi guztiak ez ziren gizonezkoenak izan, Oiane Grabalos eta Raquel Martínez ikusi dituzue irudiotan, eta eurekin batera Marcos Ortino eta Asier Andreu izan ziren aurrez aurre, Mikel Lorentxo eta Ander Torre, Robel Batista eta Mariano Sarmiento, Sekou San Marcos eta Maggi, Joni Duarteren kontra eta azkenik Anaitz Olaeta eta Leroi Zerei. Eta etxeko bokseolarien artean, ona hemen lehenengoa, Iker Dávila dozue irudiotan, Jesus Garces izan zuen Dávilak aurrean, Mike moduan ezaguna Iker Dávila, 17 urteko gazte arrasatearra, eta bai nabarmenduko dugu, bai Iker Dávila eta baita Yaman Majet ere beste borroka modalidade batzuetatik, beste borroka arte batzuetatik datozela MMA egiten dute bi lagun hauek, eta egia da arrasatekoen artean lehenengoak Iker Dávilak Mikek sekulako borrokaldia egin zuela. Kontrarioa baino gehiago izan zen, lehen asaltoan lasai hasi zuen borrokaldia, baina bigarrenean Isa Rodriguezek entrenatzaileak estutzeko eskatu zion eta hor errestasun handiz hartu zuen mendean Jesus Garces, amore eman behar izan zuen Garcesek entrenatzaileak toalla bota zuenean. Zorionak lehenengo eta behin, aurkoan irabazita, zer sentsazio honen ostean, borrokaldi honen ostean? Ba, pues estoy muy feliz, la verdad, muy emocionado, porque como he dicho antes, he sufrido bastante para llegar al peso y para hacer una buena pelea, pero contento, la verdad. Ganar no, en mi pueblo, no puedo quejarme nada, la verdad. Horra bada, Dávilaren, Maiken garaipena, eta hemen arrasatearrei dagokienez, Arratzaldeko bigarren borrokaldia, horra Urrutia, Ander Urrutia ringera igotzeko puntuan, kuadrilla ederra eraman zuen armailetara 61 lagun bai Ander Urrutiak, nabari zen bai, hau ere etxean zebilela borrokan, debuta zuen bokseoan, mendila azterketetan eta ibiltzen da Ander Urrutia, eta bokseoan, zora boksekoekin diardu, eta... Biztan da, bokseoaren arra ere barrura sartu zaiola, zapatukua bere lehenengo jaialdia zen, bere lehenengo borrokaldia debuta horren bestez, ez zuen irabazi baina neurria eman zuen eta zela gainera Isai Arruizen kontra. Isaik dagoeneko 4 borrokaldi eginak zituen, lehenengoa Ander Urrutiaren dako, eta 3. rauna amaitu ostean erabaki zuten nor izan zen irabazlea, 3 raunetan kontrarioari eutxial izan zion arrasatearrak, bi lagun hauek 71 kilo azpiko kategorian lehiatu ziren, diogun moduan Sorabox klubarekin Ander Urrutia,
Nafar Sustraiak klubarekin Ixai Arruiz, borrokaldia iaia osorik jarriko dizuegu eta biztan da, elkarri egurra eman ziotela bi boxeolari horiek. Pozik zen Ander Urrutiaren entrenatzaile, Ixa Rodriguez, txapelketa bera jaialdia antolatu zuten zorabokseko lagunak pozik zeuden Urrutiak egindako lanarekin besteak beste azken orduan. Kontrarioari dagokionez aldaketak egon zirelako eta esperientzia gehiagoko boxeolaria jarri ziotelako aurrean, esanako moduan Ixai Arruiz ez da ziberria, honek debuteko urduritasunak aspaldi utzi zituen atzean eta alakoetan borrokaldi bakoitzak ematen duen esperientzia oso baliagarria izaten da. Ikusten ari zareten moduan, bietako inork ez zion borrokari berari muzin egin, intentsitatea handiko zein gehiagoka izan zen eta hirugarren raunera lehertuta iritsi ziren biak. Horra, lehenengo raunaren amaiera eta lehenengo raun amaieran batak besteari ukabilkada onak eman zizkion, tarte bat arnasa errekuperatzeko, auspoa errekuperatzeko, eta jarraian, bigarren rauna. Horra bigarren rauna eskularru gorriekin Ander Urrutia, eskularru urdinekin Ixai Arruiz, 71 kilo zazpikotan. Lehen ere aurreratu dizuegu Ixai Arruiz izan zela garailea, baina Ander Urrutia pozik zela debutean egindako lanarekin azken orduko aldaketa izan bazen ere, esperientzia handiagoako boxeolari bat aurrean jarri bazioten ere, borrokaldiari berari kontrarioari aurre egiteko kapaz izan zelako pozik zen Urrutia eta horixe nabarmendu zigun segituan entzungo duzuen moduan. Horra, bigarren raunaren amaiera, bere zalei animoak eskatzen Ixai Arruiz, azken atxedenerako tartea eta hirugarren raunean erabaki zen borrokaldia, azken raun horren hasieran elkaragurtzeko tarteare hartu zuten, eta hirugarren raunean ere inork ez zuen amore eman, kanpaia jo arte egurrean ibili ziren bi boxeolariak, Ander Urrutia eta Ixai Arruiz. Biztan da hirugarren raun horretarako nekea pilatuta zeukatela, ezin ukabilkadak nahi moduan sartu, erreflexuak ere ziren borrokaldi hasierakoak modukoak, baina hortz ikusten dituzue bi boxeolariak, eusten. Defentsa lanean batzuetan, erasoan bestetan, bereziki hirugarren raun honetan, Ixai Arruiz gailendu zen, ordurako Urrutia onenak emanda zegoen eta erasora egin zuena naparra izan zen. Bereziki hirugarren raun horrek eman zion Ixai Arruizi garaipena. Horra arratzaldeko bosgarren borrokaldi hortan Ixai Arruiz Nafar Sustraikoak irabazi zuen. Bueno, Ander, gaurkoan esan du lehen debuta, irabaztia ez da posible izan gaurkoan, baina no, ze zentzazinok izan. Bueno, justora zen nire debuta zen, aurkarixak biburruka dukan, eta ba, aziratik sorprendidu egin joz, eta honek jai biditzakua di eta indiarrazko dukan. Eta ez daki, ba, igual epagauta de principiante, baina, bueno, arro nita ze aurrera bota dut, eta uste borroka emundu da, eta, bueno, bera izoriontzia eta dizto. Borroka aldixan bertan, zela sentiduza zeu? Ba, ondo, aurrera jotelako denbora guztixe, nire boxeo ba ezin izan dutin,
Se Lucian gustan jatitzi eta bestia aurrera zein just hasieratik eta ja galdu inaz pizket, baina bueno. Debute esteko ta hutsena espektakulua mundu hau eta harro harro. Esta erresa aurre egotea eta harro. Espektakulu esan duzu, ba zeukasun jarraitzaile pila da horregain animoak balio izaten dabe edo. Bai, bai. Hori be presioa da, baina bero hori sentitzea be ondo dauta emuto hutsu injarrak, hor presioa baina injarra. Eta esan du gaurkoa debuta, nola bitxeko estrainaldixa, urrengora begira, zerbait egongo da, edo, bueno, ondio behikusteko. Bueno, ni berez, mendixan korreka itxea guztetan jata, hau, bokseo abetik horrekin konpagina bitxo, eta aurreto pertsonal basan, probatzeko gogoan naukun, eta ez dakitea ongo dan beste, baina ez da nire burua noin goz. Eta arratzaldeko azken borrokaldiaren aurretik horra, omenaldia egin zioten Antonio Caballero boxeolari ohiari. Arrasatearra bera, Seul 1988ko Olimpiar Jokoetan parte hartu zuen. Antonio Caballero 80ko hamarkadan Sevillara joan zen bizitzera, eta ordutik pista galdu samar izan dugu, baina horra Antonio Caballero. Ea, arrasatearrarekin egoteko tarte hartzen dugun, Goiena paperean elkarrizketa egiteko diogun moduan, 80ko hamarkadan Sevillara joan zen, baina ordura arte Arrasaten borrokaldi politak egin zituen, Espainiako txapelketan ere ibilitakoa zilarrezko domina bat irabazi zuen eta brontzezko beste bat ere, eta bere palmaresean 57 borrokaldi ofizial daude, 39 garaipen lortu zituen, 10 porrot eta baliogabeko 8 borrokaldi egin zituen. Eta hemen arratzaldeko azken borrokaldian Arrasateko 3. ordezkaria, Yaman Majet eta Erik Catalán aurrez aurre. Zora box taldekoa Yaman, nafar sustraikoa Erik Catalán, bi boxeolariak ringera igota, 2002an jaiotakoa da. Yaman, diamante moduan ezaguna, biztan da Arrasateko borrokalaria ondo errekuperatu dela, izan ere duela 9 hilabete lotailu gurutzatua eutsi zuen munduko txapelketan, horrek etena ekarri zion bere kirol ibilbidean, 9 hilabete egin ditu gogor errekuperatzen. MMA-ko borrokalari arrasatearra WOW txapelketan lehena zen rankinean, 61 kilo eta 200 gramoko kategorian, eta MMA profesionaletara jauzi emateko prestatzen ari zen zorigaiztoko lesioa izan zuenean. Orain errekuperazio luze baten ostean, zapatuan berragertu zen, Zora Boxek uharkapen antolatutako jaialdian. Eta posik geratu ziren, haren entrenatzaileak, zapatuan egindako lanarekin. Yamanek berak aitortu zuen etzela erreza izan behar, boxeoan bakarrik jardutea, beste borroka arte batzuetan trebatuta dagoelako, MMA-an jarduten duenean lurreko borrokan trebea da, baina goian ere ondo moldatzen da eta zapatuko saioa, boxeoko saioa bikain etorri zitzaion, martxoan izango duen borrokaldirako izan be, MMA-an berragertuko da Yaman Majet eta gainera, txapela defendatzea egokituko saio. Bada, Erik Catalán baino gehiago dela erakutsi zuen Yamanek zapatuan, naiz eta Catalán boxeolaria dela erakutsi zuen. Amore eman behar izan zuen, nafarrak entrenatzaileak toaia lurrera bota zuen, ordurako Yaman egurra ematen ari zitzaiolako, baina diogun moduan, Erik Catalán eretzen kikildu, eta kolpe onak eman zizkioten elkarri Yamanek eta Erikek. Lehenengo raun horretan arrasatearra gehiago egon zen kontrarioaren indarrak neurtzen, baina bigarren raunetik aurrera zeukana eman zuen eta Erik Catalanek ezin izan zion eutsi. Horra lehenengo raunaren amaiera, Isa Rodríguez bera entrenatzaile lanetan, eta horra lehenengo detailea lehenengo raun amaituta, fizikoki askoz ere indartsuagoa, sasoi puntu hobean dagoela, gehiago landuta dagoela erakutsi zuen Yamanek, ezertzeko beharrik ere zuen Arrasatekoak, eta kontrarioari gehiago kostatu zitzaion, Erik Catalani gehiago kostatu zitzaion auspoa errekuperatzea. Bigarren raunetik aurrera,
Erik Katalanek behera egin zuen eta gora etorri zena Jaman Majet izan zen. Horra, bi boxeolariak ringaren eskina batean ertz batean eta Arrasatekoa egurra banatzen. Une horretan, epaileak borrokaldia eten zuen, momentu batez, Katalanek min hartu zuelako, kolpe hartu zuelako buruaren atzealdean, ez da erraza izan behar beste borroka arte batzuetatik zatozenean, bokseoan bakarrik jardutea, ez zuten izan baina borrokaldiarekin jarraitzeko arazorik izan, esku on batzuk sartu zituen Katalanek, baina horiek ondo hartu zituen Jamanek eta ondoren, egurra banatzen jarraitu zuen. Horra, bigarren raunaren amaiera epailearen beste ohartarazpen bat eta lehen aipatu duguna. Fizikoki ez zuen zerikusirik zelan zegoen Jaman eta zela zegoen Katalan. Auspoa errekuperatzen Arrasatekoa eta ordurako leher eginda. Jaman nahiko egin zuen Nafar gazteak, kontrario ona izan zelako aurre egin zion Jamani. Baina bi boxeolari horien artean gaur-gaurkoz aldea dago, lehen ere aipatu dugunarren, Jaman Majet ez dela boxeolaria, MMA-ko borrokalaria dela. Eta adiune honetara hortxe botazuelako Katalanen entrenatzaileak, Erik Katalanen entrenatzaileak toalla ringer dira, amore emanaz, bere kirolaria egurra jasotzen ari zela ikusita borrokaldi hori etetea erabakizuten, ondo erabakita gainera, Jaman Majet horren bestez, arratsaldeko azken borrokaldiko irabazlea. Zorionak, lehenengo eta behin gaurkoan irabazle, zer modu, zer sentsazio? Eskerrik asko, pues la verdad que ha sido un placer, ¿no? Como he dicho cuando he terminado la pelea. Para mí es un sueño hecho realidad poder pelear aquí en mi pueblo, estelarizar un evento y encima regalarle al público y al pueblo la victoria. Estoy muy orgulloso. Nola sentitu za borrokaldia Juan Bitxartean aurrera, Juan Bitxartean? Pues la verdad que me he sentido liberado, me he sentido tranquilo, suelto, como os he comentado antes a la mañana. Llevo mucho tiempo sin pelear, tuve una lesión bastante dura que he sabido superar, volver mejor que nunca, y hoy creo que lo he demostrado y yo creo que he demostrado esa libertad dentro del ring. Oin behin itzuleta aurrera jarraitzeko asmoz edo egongo za, ez? Imaginatzen dut. Sí, claro, bueno, aprovecho para decir que el 2 de marzo estaré en Madrid, en WOW, en la compañía WOW, peleando, bueno, recuperando mi título como número uno en la modalidad de MMA y estoy preparándome ahora para ello con muchas ganas y deseando que llegue el momento. Y os invito a todos a ir a ver WOW. Oso, no, llamame, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Bora, Arrasate, vamos! Javi Díez, bueno, kasu honetan, Jamanen eta Ikerren entrenatzaia, gaurkoan biak irabazle, zela ikusi dituzu zeuk. Pues bueno, cada uno en su medida, porque vienen haciendo, bueno, no trabajos diferentes, pero sí que viene, claro, pues, lógicamente cada uno de sus circunstancias. En el caso de Jaman, pues ha estado un año prácticamente parado después de una lesión en el Mundial de MMA y en el que se rompió el cruzado. Entonces, pues bueno, esta pelea de hoy era... Realmente nos daba igual ganar o perder, pero sí que queríamos pues, salir con buenas sensaciones, con confianza, porque en un mes vuelve a redebutar en el WOW y bueno, objetivo cumplido, vamos. Y en el caso de Iker, de Mike, pues bueno, tenía él muchas ganas de hacer un combate de boxeo, necesitaba, digamos, también un poco de esa presión de ring, poniendo lo mismo hacer MMA que... Pues te están agobiando con las manos, te puedes tirar a un derribo o lo que sea, aquí no, aquí hay que salir con las manos. Entonces en ese aspecto a Mike le ha venido muy bien y muy contento también. Bueno, Ixa, gaurkoan egin dozu, boxeo jaialdia bukatu berri dago. Igual, azkartxo da, baina zein da, lehen balorazio etxo bat, zeuek gustora edo? Bai, oso gustu eragon gara, burrukak oso politak izan dira, nahiko parekatuak batzuk, eta hori, ja beste ekitaldi baten, bon, begiatzen ja martxoak 9an, eta hori, ba, astelenean ja prestatzen hasiko ga.
Kasu honetan zura boksekoak esate, bai. Zeuek ibili dira borrokan be zura boksekoak, nola ikusi bai. Dituzu? Ba, zura boks guztiak egon dira, zura boksekoak, eta oso borroka politak dituzte danok, eta bueno, nahiko lan hain dugu, gimnasioan, eta ba, oso pozik.